Baxoa euskaraz egiteko eskubideak zer esana ematen jarraitzen du. Ahozko handia euskaraz egin ahal izateko duela 2 urte hainbat irakasle zuzentzaiek hasitako ekimena eginen dute berriro aurten. Aho bizitxapa soinean eramanez. 3 sareetako sehaska publikoa eta pribatua 175 irakaslek jada izenpetu dute Baxoa euskaraz manifestua. Arratsalde on ikusentzuleo, gaur ikusten duzu, aro zoragarriarekin eta gure gibelean ikusmira ederrarekin, gai hau eta askoz gehiago tartean. ETS taldea Baionako festetan izango dugula, eta baita asteburuko gure hitzordu proposamenak ere. Ongi etorri. Azken 2 urteetan bezala, Baxoko ahozko handiko azterketarako 3 sareetako irakasleek ahobiziko txapa eramanen dute soinean. Hala nahiko duten ikasleek ahozko handia euskaraz egin dezaketela jakin dezaten. Ahozko handia froga, beraz, terminalean badute ikasleek, erreformatik beraz orain 7 urte, eta duela 2 urte, pentsatu ginuen, aukera bat zela nehor trabatu gabe, aukera eskaintzeko euskaraz egin nahi zuten ikaslei ahozko handiko froga hori euskaraz egitea. Beraz, erabaki nuen, naturaltasunez eguneroko bizian txapa ezartzen dugun bezala, euskara bagenekionak joatea ahozkortara txaparekin, nola ikasleak bazekien, aukera bazuela, nahi baldin bazuen, edo parte batean, edo osoki euskaraz egiteko. Halare, iaz zuzentzaile lanetarako irakasle euskaldunik ez zutela konbokatu salatu dute, hau da, irakasle euskaldunak ahozko handitik baztertu zituztela. Gaurko deia da, iaz egin genuen gauza bera, asmo berdina adierazi genuen, baina ohartu ginen euskaldunik ez zela ahozko handian, eta pentsatzen dugu espres egina izan zela. Eta beraz, aurten nahi dugu aukera ukan dezagun euskaldunak horri zaiteko. Ahozko handia zarago, leheneko matematikako froga euskaraz egitea erabaki duten ikaslei babesa adierazi diete, izan ere, zuzenduak izan nahi badute, frantsesez egin beharko dutela iragarri diete, desobedientziarako bidea baina hautatuko dute ikasle batzuek. Gogorarazi dute baita ere duela 7 urte esaterako, Baxoan matematika eta historia geografia euskaraz egin zitezkeela. Egun ordea ikasleek Baxoko urtebukaerako froga bakar bat ere ezin dute euskaraz egin. Eta gero matematikako froga, leheno egiten zen bezala, zuzentzea, sinpleki. Ez dakigu zergaitik duela 7 urte egiten altzena, gaur egun ezin den egin atzera pausoak badira. Entzuten ditugu hitz politekin erranez bai, euskara, ados girazuekin, urratsak emanen ditugu, baina konkretuki, deus ez da intzinatzen, alderantziz, atzeragoaz. Bestalde heldu den sartzean sehaskak ez duela postu bakar bat gehiago ukanen salatu dute azkeno. 2 urteetan lehenaldia da horrelako egoera baten aitzinean topatzen direla. Horrela, Frantziar gobernuak sehaskaren garapena gelditzea erabaki duela salatzen dute. Heldu den irailean irakasle postu berezituak galdeginak zituzten. 2. mailan ikasle kopuruak goiti eginen du gutxienez 60 ikasle gehiagorekin. Eta 3 dibisio gehigarri eskatuak zituzten Kanboko Salvador kolegioan, Baionako Estitxu Robles eta Etxepare lizeoan. Lanbide heziketan ere sail bat gehiago irekitzea onartu diete, harta saila baina postu gehigarririk gabe nola egin diote. Horregatik, Frantziako hezkuntza ministeritzari eta Bordeleko errektoretzari eskatu diete berehala bidera dizatela 2026-2027 ikasturtea behar bezala antolatzeko beharrezkoak diren gutxieneko baliabideak. Migrazioa eta gizarteratzea lantzeko bildutitu Akitania Berriko prefetak eskualdeko 12 prefetak Hendaian. Kontrolen eraginkortasuna defendatu du. Azken 5 operazio erraldoietan esaterako 35.000 lagun gelditu dituztela azaldu du. Horietatik 550 egoera irregularrean zaudela atzeman dute. Tout, c'est qu'à peu près 40% des étrangers arrivent dans les bus. Pirineo Atlantikoetako prefetak zehaztu du asko eta asko autobusean iritsi ohi direla Portugaletik batez ere. Migrazio irregularra borrokatu eta bestetik bertan gelditzen diren migranteak nola gizarteratu aztertzen dutela adierazi du. A traiter des questions d'intégration, le travail, l'emploi, la langue pour que Ildo horretan, kultura, etxebizitza edo lanarekin lotura duten eragileekin bildu dira. Aussi dans le cadre d'un dispositif global qui est immigration integrazio. Azken urteetan migrazio fluxua behera doala ere esan du eta beste berezitasun bat Frantziatik Espainiarako migrazio fluxua nabarmendu dute. Espainiak erregularizazioa
martxan jarri duelako. Maiatz argitaletxeak 2 liburu berri aurkeztu ditu. Batetik, Anne-Marie Michaud-Dur en Sexualité, Désir, Culture, Gexan Lantzirik euskarara itzuli duena. Xantagedaren historiotik abiatu dela dio, sexualitatearen arazoa aipatzeko. Bereziki, elizan eta gizartean izan diren sexu eskandalu guztien inguruan gogoeta sakon bat behar dela uste baitu. Eta Xantagedaren hari muturrari tiraka eraiki du bere kontakizuna. Bigarren lana, olerki liburu bat da, Deserroa Haurtzaro Itziar Madinaren lan autobiografiko bat. Bizi guzian, barnean eraman izan dituzten bizipen batzuk dira. Erbeste historioa da. Eta erbestean, iesean doanak balin badu ezaugarririk, hori da beharrastorik ez duela uzten. Eta arrastorik gabe, nola egin berriz zure memoria, memento batez, eta aur gisa, nerabe gisa, heldu gisa eraikitzen ari zirelarik, nola egin zure eraikuntza ere baizaren eta egorik ez duzu, edo dituzun ego horiek biziki bortizki moztuak izan dira, ordean nola egin. Erantzuna liburuan bertan. ETS taldeak joko du Baionako bestetan. Uztailaren 17an ostiralarekin, Herriko Etxeko plazan joko du talde arabarrak. ETS taldeak bihotzen konkista kontzertua eman du berriki Madrilen, 15.000 lagunen aitzinean. Aurretik, Bartzelonako Palau San Jordin ere izan ziren eta beken iaz ere 3 kontzertu eskaini zituzten. 2027ko martxoan Gasteizko Buesa Arenan joko dutela iragarri eta berehala agortu zituzten sarrerak. Uztailaren 17an orain Baionan ere bestetan ETS gozatzeko aukera izanen da. Arratsaldeon berrirore ikus-entzuleok, heldu da asteburua eta berriz ere asteburu luzea, aurreko astean ere arra izan genuen erea, eta honetan ere 3 eguneko asteburua izango dugunez eta ikusten duzu, uda berri bete-betean, iaia uda giroan betean gaudenez, loratzen hasi dira baita ere geroz eta hitzordu gehiago eta horrela hainbat eta hainbat aipatuko izkizuegu, gaur bertan hasita arratsaldeko 7:30 Atabalen eta Dohainik 2 kontzertu izango bai ditugu. David Calmin eta Ixabe hain zuzen, bestetik bihar beste kontzertu bat ere aipatuko dizuegu, hemen Baionan Zuzulun, Arat eta Marel izango behitugu, arratsaldeko 8:30, esan behar da gainera bihar pintxo eguna dela Baionan, 51 elkarte izango dira bihar beraien pintxoak proposatzen eta beraz pintxoak bai, baso batzuk ere bai eta ero Zuzulun, kontzertuaz gozatzeko aukera ere bai eta azkenik larun batean, arratsaldeko 7:00 aipatu izan dizuegun errandorena sariketa izango dugu, Uztaritzen, Latxa Salan, arratsaldeko 7:00 eta bertan izango ditugu kantari Naia Etxeberri, Katxin Madariaga, Irati Alkantaria, June Aiestaran, Izaro Bilbao eta Irantzu Idoate eta justuki Irantzu Idoate ere kantuan izango dugu, baina igandean asteburu honetako segurazki hitzordurik garrantzitsuenean Herri Urrats ikastolen festa handia baitugu urtero bezala Senperako aintziran Nerea. Hori da, eta nola ez, aipatu beharko dugu, hori delako esan duzun bezala, galdu ezineko hitzordua igandean Senperen programazio bete-betea, eta batzuk aipatuko ditugu, denak ezin dira aipatu. Arabagunean adibidez, Pirritx Porrotxe eta Mari Mototxe, Anje Dualde, Olaia Intziarte, Mirua, Janus Lester, eta Linton Town, eta kontzertu gehiago nola ez, Nafarroa gunean, besteak beste, Xiberuz, hauen Niña Koyote eta Txiko Tornado, eta La Txama, eta ikuskizunak, nola ez, dantzataldeak, guazen, bertsolariak, aipatu duzu Aitor, Baionan kantuz, eta animazioak egun osoan zehar lakuaren bueltan, eta arratsaldeko 5:00 ere, bai Arabagunean eta baita Nafarroa gunean ere mobilizazioak izango dira, basoa euskerazen alde, beraz garrantzitsua ere bertan egotea, badakizue, Herri Urrats, iparraldeko ikastolen aldeko besta handia, beraz besta baita aldarrikapena ere bai, eta bertan izango gara, nola ez.
Antxe izango gara bai, nereak esan bezala aintzira lakua horroka jartzeko momentua bai da euskararen alde, eta horroka ez kantuan agurtuko dugu gure gaurko saioa, beratar batekin, Janus Lasterrekin hain zuzen, izan ongi, eta igandean ikusiko dugu elkar senperen, izan ongi.